Miluze, bide batez, 10 medikutik 8 ilazki adierazi du dagoeneko Miluze ikustea osasunarentzat onuragarria dela. Ondo. Bai, Eta beste biak? Beste biak, ez dakit. Kuriosia dauganik ere, ze pentsatzen ote duten, giharrak lantzen dira, sabelaldekoak bereziki, garuna ere bai, mia ere bai. Ez zatoz bat, zu tesi honekin? Beste biak ez dut ulertuko. Ja, hori izango da. Hori izango da. Ba, ikusi eta zuek ere jabetu, ze osasuna duten gure lehiakidek, Joseba eta Guti. Gabon. Luzaro gurean, Eta diru mordo bat pilatuta dagoeneko. Bueno. Mordo, polito bai. Mordoa handitu daiteke oraindik ere. Hori da. Zuek nabaritu duzu, Joseba, gurean zaudetenetik, osasun egoerak ere hobera egin duela, nolabait? Dudarik gabe. Zertan? Ze sintoma? Loa. Loa. Bai. Lo lasaiago eta sakona egiten duzu. Bueno, esna gaur eta ea zakua handitzen dugu. Hirugarren saioa, Irati eta Xabatentzat, gabon ze moduz? Gabon ondo. Eta dirutxue be pilatuta ja, 461 euro eskuratuta. Hasi gara pentsatzen, zer egin, artilea erostea salako hasierako plana, Irati? Bai. Ja, jertze bat badakatez, ja. Bai. Egiten zu puntue? Bai. Ze ondo? Bai, Xabatilla indetzadaz bi jertxe. Bi jertxeia Xabatentzat. Xabatzuk eskatu bakarrik? Ni eskatu bakarrik. Ondo, nitxano bat albada, Baina Irati? askotan. Askotan. Ondo. Ilazki txano bat. Nik txano bat. Niretzako artile asko igual. Txanorako ere. Ongi etorri eta sorte on gaur be. Eta bikote berri bat, eta zorte on zuei ere, Oiana eta Xalbat ongi etorri. Gabon. Zer moduz? Untxa? Zuek. Untxa gure bai, gaur izango ditugu lanak L bat gora bera, bi lehiakide bere izen, Xabat eta Xalbat. Argi, errondak eta ondo aukeratu beharko ditugulako. Oiana nondik? Ni urketa, Baiona aldeko... Baiona ingurutik, Etxetik. eta Xalbat berriz? Urepeletik. Urepeletik. Zuek helburua ja finkatuta daukazue, Miluzen irabazetako diruekin zer egin eta? Afari eder bat. Afari eder bat. Eta bai. Bueno, momentuz gaur hasiko gara. Hori da. Gu barne, bide batez? Nahi bauze, bai, Buru berik ez dau. Beno kontentu orduan. Ba, prest guztiok etxean bebai, afariak amaitzen hasi, Miluze astera doa eta. Parea, gure lehenengo proba eta pareka egingo dugu jolas lehenengo proba honetan. Joseba Guti, zeuekin hasiko gara. Bueno, mairako bidea zeinek hartuko du? Tradizioz Gutik badoa, kirola egiteko aitzaki ederra, aratona ibiltzean, Miluze honetan bebai. Bueno, Osasunaren alde, aipatu dugu. Osasunaren alde, hori da. Kirolariak eta jarduerak lotu beharko ditugu. Lehenengo aste pare honetan, guazen, denpora. Serena Williams. Tenisa. Kerman Lejarraga. Boxeoa. Mikel Landa. Txerrindularitza. Maitane Etxeberria. Eskupilota. Ez? Luka Doncic. Luka Doncic. Saskibaloia. Jokin Altuna. Eskupilota. Maitane Etxeberria. Eskubaloia. Bale. Oso fin, akatxe bat ere baita artean, baina azkenean taula guztia osatu dugu. Luka Doncic, saskibaloi jokalaria baita. Maitane Etxeberria eskubaloian, bera taldean aritzen da. Jokin Altuna, eskupilota txapeldun handia. Serena Williams, teniseko izar dizdiratxuenetako bat. Kerman Lejarraga, boxeoan. Eta Mikel Landa, txirrindularitzan noski, 6 asmatuta. 60 puntu! Diruaren notxa. Eta hori? Dinot. Horretara zatozie, Irati eta Xabat. Bai. Gu ezagutzera, gurekin egotera... Ez, baina hain azkar ere zesan, Xabat. Gu ezagutzera, ez. Euskal Telebistako eguneko menua jatera... Hori bai. Ondo, ba, diruarekin egingo dugu jolaz, nordu maira? Xabat hartu leku, monetak, eta nongo monetak diren, lotu beharko dugulako, aste parea honetan. Denpora. Esan? Argentina. Pesoa. China. Joana. Korea. Wona. Maroko. Manata. Ez? Vietnam. Manata. Ez? Azerbaiyán. Manata. Maroko. Dirhama. Vietnam. Donga. Bikain.
manatarekin ibili gara bizka bat trabatuta, baina azkenean argitu dago ere, Azerbaijango moneta dela. Moneta manata, begira, ze polita. Argentinan pesoa, Marokokoa da dirhama, Vietnamen donga erabiltzen dute, Korean wona, eta Txinan yuana. Txin, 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 txin. 60 puntu! Oso ondo! Boian eta Salbat, estreinatu egingo gara, aste pareaken, ezen joango gara maita? Ni noa. Hartu leku emezedez, frontoi zaleak izate espero, oiana? Euskal Herriko frontoiak non dauden kokatu beharko ditugu. Zorte hon, Salbat, oiana, denpora. Labrit. Donibane Garazi. Ez, Garatenia. Donibane Garazi. ongi, Ariz Batalde. Zarauz. ongi, Lagunari. Amezketa. Ogeta. Makina. ez, Labrit. Iruña. Unibertsitatea. Makina. Ogeta. Gasteiz. bikain. Ongi, Eta pluralean, Aze pareak ditugun mihilu zen. Hau gere taula guzia osatuta. Salbat pilotazalea? Piskat. Bueno, bien artean, haizue, zaletasun bat, sikiera osatu duzu eta taula guziare, bai. Ogeta pilotalekuak Gasteizen baitago, Labrit Iruñean, Garatenia Donibane Garaziko trinketea da, unibertsitatea, tenplu bat, markinan dago, Ariz Batalde Zarautzen, eta Larrunarri Amezketan. 60 puntu! indartzu dator. Primeran! Indartzu dator. Eta oraintxe lehiakideak berotzen hasi giren honetan, esango diegu haua itxi, eta isilik aritzeko. Orainik ere zinemaldian gaudelako guti, eskainiko diguzu, beste interpretazio saio bat, Bai. imintzioka, Bai. bai? Bai. Primeran, hartu lekuan nahi duzunean, Joseba eta Guti jokoan, eta Guti kasu honetan, balixe, protagonista paperean, bera imintzioka, eta bera marrazten. Lau kontzeptuak bertan, denbora! Marrazkia, Aulkia, atxea, sofa, telebista, sofa, besaulkia, Besaulkia, esan du, besaulkia. bai. oso ondo. txiskeroa, sua, piztu, San Bai. Juan, Oso ondo. objektu bat, atea, iriki, leioa, mikrondasa, mikrobuin labea, denbora, irakin, berotu, esnea, edaria, erre, zopa, jan, objektua, Ondo, Ea marrazkiarekin. Amago segundo falta. hauekoa, hortzak, hortzaginak, dentista, Bai, aginak, Eta azkena? objektua jateko, sopa instant, sopa, pasta, mikrobuin labea, egosi, pasta, makarroia. hartu leku egotik. Zortzian. Crispetak. Crispetak. Sopinstant erabiltzailea, Joseba. Ez gehiagi, baina. Presa dagoenean. Desesperazioa. Besterik ateratzen, ez da? No. Irurekin oso ondo, 60 puntu, Joseba Guti bikain. Eta orain, Irati eta Xabat, jarraituko dugu Irati imintzioka, Xabat asmatu nahian. Bai, ni joango naiz. Hauek ere mantenduko ditugu, edo dituzte ohiturak, hobeto esan da. Irati, maitxora orduan, eta Xabat, asmatu nahian, eta bota beldurri gabe noski. Lau kontzeptuak bertan, denbora. Arbela, kuadernoa, maila, boligrafoa, arkatza, izena, idatzi, zuzendu, azterketak zuzendu, idatzi, izena, Bero? Aldaketa. Marrazkian, ia zer ikusten dugun. Bale, ondo? sukaldea, labea, Bai, Bea, bai. idatzi, Bero? sinatu, bero? izena, izena idatzi, ez izena, modeloa, Hori da, ondo ari zinen,
Manta, taula, xaketaula, zukaldea, otzara, Ondo? ogia, oiala, baskaria, maia, Bai. piknika, Bale, oso ondo. idatzi, bai, idatzi, Bale, ibaia, zer da hori? zuzendu, boligrafoa, ortografia, Autografo. Bai, Bai. lastima. Eta gu segituen asmatu dugu, magina zinatutakoak, garelako. Bi asmatuta 40 puntu, irati, xabat. Ez edo? Kontuz. Oiana, xabat, kontuz, miluzenia zertatzen den gero autografak eta kalian. Hori da. Kontuz. Ez da helburu makala hori. Bueno, helburu nagusiena noski, lau kontzeptuak asmatzean. Nor bidaliko dugu maitxora? Ni ba. Oiana, Hau, Oiana. bere ikusiko dugu estreinekoz. Imintzio kata. Marrazten, ea zer moduz moldatzen den, eta beste aldean Xalbat, Erne, bota proposamenak. Lau kontzeptuak. Prest, denbora. Lo, kantu, kantaria, kantuz, korala, Gertu, kantaria, opera, bersolaria, Eta, bero, koplakaria, bersoa, bertsoa, oso ondo. zuzen, oso ondo. Aukeratu. Barkatu. Liga, teilatua, Hau haitxita, zerua, Bai, izarrak, bai. Zarra. Izarra, oso ondo. Zarra baina bai, zuzen. Guazen marrazkira. kadera, alkia, Markatu, sakatu. Barkatu. Hori da. kadera, alkia, maia, Ongi, zer da? tiranta, ez dakit. Hortxe dago, Bero, bero. Atea, oea, Oso ondo. Hori da. Eta azkena? Oiana, oso ondo, guazen. zirkulua, arbola, belarmeta, Hartu leku, Oiana. Ez digu denborarik eman, aragi ikuskori ikusteko. Aragia zen. Bai, argaztikoa ez bereziki erakargarria, hori ere esan berra dugat, lehorri itxurakoa, baina gainontzean oso ondo eta imintzioka ere, bai, Ai, irurekin, 60 puntu. Itz eskutua, gure urrengo proba. Eskutatu daukazu zeo zerremetik? Nik sekreturik ez, Sekreturik ez? Ez zurekiko, ez audientziaren ganako, oso mutil gardena naiz, Bai, eta gezurra da hori. Sekreturik, bueno, baten bat izango da. Baten bat. Ez da Horretik bereziki. sekretu askorik ez. Itz eskuturen bat bai, miluzen hitzekin jolas egiten dugulako. Nor da maira? Neuka honez. Joseba hartu leku emezedez, oso ondo moldatzen zarete, Joseba eta guti hitz eskutuan ere bai. Ia asmatzen dugun, zer eskutatu dugun, denpora. Animalia? Beia. Txorizotarako? Txarria. Oso ondo. Zuaitza? Aritza. Bai, Arropa? Akondara. bai. Animalia? Txakurre. Miauka? Katue. Ikain. Baratza? Asa. Usatzeko? Txorimaloa. Buru handiak? Giganteak. Euskaraz? Paso. Ez? Ez txikiak. Paso? Erraldoia. Kozinatzeko? Lapikoa. Negar eragile. Lastima. Negarrera gile bi hitz ziren, ala ere aurreko bostak bikaina asmatuta, ze ongi egiten duzun Joseba esan behar nuen. Bai, Bai. eta saiatu da, erraldoia ez edorkionez ez esan da, ea ez erraldoia edo etorriko ez zaion. Guti, nola ditzen diazuzuk? Nik euskeraz igual gigante, erraldoia, baldin banago beharrean igual erraldoi, baina bestela igual gigante esango neuke. Ez dela oso ondo, Ba, bostekin bikan, 1 puntu zuen merkadaiera. Iratitxo bat, zegoen txanda eta beste erronbeste egin beharko duzue. Hitz eskutuak asmatu aldela, nordu amaira. Eu. Xabat hartu leku mesedez. Txandaka, hitz gakoak erabilita, ia horra saltzen den kontzeptua hori izan behar dalako, asmatzen dugun, denpora. Barazkia,
Tomatea. Fruta. Naranja. Ardoa. Mahatza. Kirola. Futbola. Errekan. Trainerak. Txalupa. Trainerak. Txorraut. Piragüismo. Piragua. Ontzia. Piragua. Vale. Aditza. Zaitz. Sardui. Ales. Aditza. Ez dakit. Paso. Paso. Abestu. Animalia. Ai, hartu lekue. Zabal. Aditza, saiatu gara. Aditza sarduitu, izan daiteke, aditz bat bere horretan, baina abeslariak zer egiten duen, abestu Bai, horixe bai. Xabatek bilatzen zuena, ez dugu topatu, baina aurreko biak bai, eta honen bestez, 40 puntu! Oian azal bat, bai zozkutuak matzeko zegoen txanda, zein doa maira? Ni. Oian hartu leku emezedez. Bortxe, hitzgakoak erabilita, batak besteari hitz bakarra esan da, ia horrezkutatuta ditugun berbak asmatzeko gaitasuna daukagun, guazen oiana denpora. Gatzatua. Haragia. Alderantziz. Againa. Txokolatea. Gustua. Bi segidan esan da, Gozoa zen. Jantzia. Kamiseta. Botoiduna. Alkanora. Ez. Blusa. Gizonek jartzen, eguzik beti jartzen. Atorra zen, venga, beste bat, guazen. Estropadetan aritzen direnak. Hitz bakarra. Barkatu. Denbora, hartu leku, oiana. eta Oiana, ulertzen dugu, zure ondo ez da, ze denborak aurrera egiten du, eta zuk asmarazi nahi diozu, eta bestaldean dago beste asal bat, eta... Baina bai, arraunean aritzen dena, hitz bat baino gehiago dira. Barkatu. Balez, punturik ez. Lastima. Eta xal bat, gozotegian lan egindakoa izanik ere, Bai, Gozoa falta izan zaigu. Zaimina, ez zaitxetu. Bueno, ikusiko du, txokolatea ekarri du. Beste Txalo beroa, lehiakideek ez txalo dute zer esaten, txokolatea ekarri du. Zenabe txokolategian Baionan lan egindakoa. Bai, hori da. Zeleku ederra. Bai, biziki. Vale. Ba, txokolate hori ere probatu beharko dugu. Aurretik markagailuei begiratu txiki bat. 220 puntu Joseba eta Guti oso ondo. 140 puntu Iratik eta Xabatek. Eta 120 punturekin Oiana eta Xal bat. Ea ba, aurrera egin aurretik, eta egia da elkarrenganako sekreturik eta ia apenas daukagula jaski. Edo dauzkagun apurrak argitzen ari gara. Txukunketa kontuetan eta etxea nola daukazuzuk? Etxie oso txukun, Bai? eta kotxie oso zikin. Ja, kontraste handia dago batean. Ez dut ulertzen oso garbian nahielako. Hasi beharko duzu kotxean bizitzen, igual. Bera Bizi nahi, txukuntzeko. Bai. Zuk? Nik etxea... Eta kotxea... Baina, kotxearena pasek. Kontua da, etxean, gonbidatuak eta dauzkadanean, ze esan jende horri. Eta teknika izaten da, jende gehiago ere erabilia, esatea, jo, markatuko didazue, gaur, harrapatu duzu etxea, zizko eginda. Normal, enaiz ni horrelakoa, Ez da unire bersio ohikoena, baina gaur ala harrapatu duzu. Ba, uste unik orion badagoela era sotilago bat guztia esateko. Badaukagu berba bat, txukunurruti. Txukunurruti? Txukunurruti. Ah, polita. Nik etxea izaten dut txukunurruti. Bale, esan beharrean enaiz ni horrelakoa, esango dut, sentitzen dut etxea txukunurruti dago. Txukunurruti Iñaki Gurrutxagak proposatuta, ba asko gustatu zaigu, eta horregaitik ere kutsi dugu. Txukundu etxea, Iñaki. Trigoron gero betara goaz, eta lehenengo fasearen azken proba izango da, beraz, komeni puntuak arrantzatzea. Joseba Guti, lehenengo taula zeuentzat izango da, Joseba zeutekin hasiko naiz, denpora. Aula Nafarroa berean. Txirritxa. Aula Nafarroa berean. Pitrika, Kilkerra Zizurkilen. txirritxa, Intentzioa asmoa Basaurin. esketsua, Irati? Aula Nafarroa berean. Pitrika.
Kilkerra zizurkilen. Txirritxa. Intentzio asmoa basaurin. Zizinia. Dirua xautu luzaiden. Pompostu. Aula Nafarroa berean. Xabat. Xabata. Pitrika. Kilkerra zizurkilen. Txirritxa. Intentzio asmoa basaurin. Zirinia. Dirua xautu luzaiden. Enkoldu. Bai, aurreko bikotei ere sartzeko gogoa ematen dien arren, banaka-banaka ari gara. Eta erreboteak kasunetan Xabaten gana iritsi da. 3 zuzen asmatuta, 30 puntu. Eta hau ere zeuentzat, irakurtza bat zeuetatik hasiko gara bigarren taula. Denpora. Hor konpon lezon. Amolai. Sugandila Erroibarren. Sustrukoa. Hor konpon lezon. Amolai. Sugandila Erroibarren. Zingilitar da. Nekatu Azparnen. Talikatu. Oiua Eletan. Patarraka. Aula Oñatin. Menkaioa. Biguna Zuberoan. Mardoa. Ostadarra Bizkaian. Sustrukoia. Vale. Uda, Xabat! Niri, etorri zait, nekatu talikatu bada, talikatutak, izan daitekela hurrengo monologoaren Beitu, izena ere, beitu. baina enator nitaz hitz egitera. Puntuak banatzera baizik. 100 puntu bikote, oso no! Izan zitekeen, Zerbatzuk horretarako be bai. Oiana Xalbat, 3. tabla zeuentzat izango da, Oianarekin hasi, gero Xalbaten gara joango ginateke. Ia asmatzen ditugun guztiak, Oiana? Prest? Bai. 3. tabla dator, denpora. Zipristina Nafarroa berean. Poronpila. Zipristina Nafarroa berean. Similista. Antzua Garazin. Putrusa. Joseba, Zipristina Nafarroa berean. Similista. Antzua Garazin. Putrusa. Zipristina Nafarroa berean. Similista. Antzua Garazin. Mandoa. Korapiloa Arratian. Poronpila. Mespretxagarria Ainoan. Zirigontzia. irati. Zipristina Nafarroa berean. Mespretxagarria Putrusa. Putrusa. Eta hitzak badu indarrik, Markagailua ere alaxe, nahiko putrustuta edo, geratu zaigu. Punturik bat ere ez daukagulako, ez Oianak ez Xalbatek. Markagailuei begiratuko diegu eta 220 punturekin geratu dira. Joseba Taguti, 270 irati eta Xabatentzat Oiana Xalbat 220 puntu. Eta honen bestez, bukatu dela zuen ibilbide laburra hemen. Gozoa izan da, Xalbat? Bai, gazia ez da izan. Ez da gazia izan, laburra hori bai, Oiana ez dakit ikusten ari girenei, etortzeko gonbita luzatuko zeniaken. Bai, bezaz doztozte pixka bat iparjaldeko orea salbatzera ez dugu sobera lortu, beraz zatozte, ongi pasatzen dugu eta bizikiko osoa da. Eta etorri, bikote gehiago behar ditugu. Hori da, behar dira Iparraldetik ere bai. Oiana Xalbat, plazer batzuek hemen izatea, eskerrik asko. Entzun duzue, lehiatzera etorri miluzena, lehiakideak nahi ditugu, behar ditugu, eta gurekin tarte eder bat pasatu. Etorri, jarri harremanetan gurekin beldurrak endut, etorri lehiatzera. Etorri oso eskerroneko saioa garelako. Bai. Eskerroneko saioa da gurea. Zu eskerroneko zara, Ilaski? Bai, saiatzen naiz. Garrantzitsua da, Bai. eskerrak ematea. Bai. Eta horren jakitun, La Pausa izeneko jatetxean ere, esan dute, eskertu behar daukagu bisita. Oso ondo. Bezeroak etortzen direnean. Kontua da, horretarako, testu hause erabili dutela. Eskerrik asko etortzeaga. Hasi dira, eskerroneko izaten, baina ez zaie kabitu beste silabarik edo, etortzeagatik ez dute osatu. Hizkera berri bat ere izan daiteke hau, etortzeaga, Ilaski eskerrik asko horrelakoa izateaga. Eta bere horretan. Ba, ikusi duzu, Aibar Gutierrezek ez horrega. Ez horrega ere bai. Ez horrega erantzun dio. Gehitu horri, Aimar Gutierrezek zazpikia jarri baitu, mila esker, bidaltzeaga. Tik! Bidaltzeagatik. Bigarren fasera goaz. Serio jarriko gara, markagailuak zeroan jartzeko. Gero eta gehiago gustatzen zait momentu hau, zuei puntuak
kentzeko une hau. Batez ere, zerotik hasiko garalako, eta hemen leian eta lanean behar ditugu gure lehiakideak une oro, puntuak biltzeko momentua. Puntuak bilatzen hasteko, definizioen txanda orain, Donostiako zinemaldian gauden honetan, zinemaldiaren bueltako kontzeptuak eta euren definizioak emango dizuegu, zuen lana, horixe, ze kontzeptu ze hitzez ari garen asmatzea. Joseba eta Guti, txandaka, biok prest, denbora. Donostiako zinemaldiko inaugurazio ekitaldia egiten den eraikina. Kursal. Kursal. Zinemaldian epaile gisa aritzen direnek osatzen duten multzoa. Epaimaila. Zuzen. Donostiako zinemaldiko gaur egungo zuzendariaren abizena. Tiño. Gertu. Ruberiola. Ez da ere. Roberdiño. Rebordinos, gertu ibili gara. Zinemaldian lepotik zintzilik eraman oiden ziurtagiri edo txartela. Akreditazioa. Gutik, akreditazioa, bai. Zinema edo euskal musikalanak ekoizten dituen enpresa. Zinema musikalanek. Itzenea, aditzenea. Zinema edo musikalanak ekoizten dituen enpresa. Argitaletxea. Ekoiztetxea. Eta zinemaldian banatzen den urrezko saria. Maskorra. Maskorra. Zeruan bezala, zineman ere horrelako asko daude. Izarra. Eta sartu azkena. Eta elkar zapaldu beharrean. Ze pasada, Joseba? Bereak banek izkin da nireak, ez? Joseba aurreratu da, berotu da. Bueno, laurekin geratuko gara, oso ondo, 40 puntu. Iratita Xabaten txanda orain, eta zuekin ere, zinemaldian jarraituko dugu. Ados? Bai. Txandaka, Denbora. Filma bat ezagutarazteko antolatzen den ekitaldia. Aurkezpena. Bai, palmaresa ospatzeko egiten den jaialdi edo ekitaldi dotorea. Gala. Gala. Gala askotan, hainbat likore eta osagai nahasiz prestatzen den edaria irati. Koktela. Koktela. Zinemaldiak aktoren ibilbidea omentzeko ematen duen sariaren izena. Euren ibilbidea, omentzeko ematen duten saria. Bertan dago. Donostia saria. Iazko zinemaldian Donostia saria jaso zuen pirataren abizena. Pip. Da. Eta zinemaldiko lehiaketako irabazleen zerrendari, horrela deitzen bazaio. Palmaresa. Palmaresa da. 4 hankako narrasti ezkatadun berde kolorekoa. Muskerra. Muskerra bai. Liburu edo idazlan bati hasieran ezartzen zaion izena. Izenburua. Izenburua. Eta maitasuna erakusteko norbait. Yes. Eta musua. Musua, zer gauza ederra. Bai. Gauza gitxe egongo dira hain ederrak munduan. Eta musu hau denboraz kanpo geratu da gainera. Pena. Pena, 7, 70, oso ondo, Irati Xabat. Iritsi eroglifikoen momentua. Ondo. Joseba eta Guti, zeirri berrez oragarri. Guti, eroglifikoetan postuten zara? Bai? Bai. Vale. Bai. Vale, zu balio zu bai. Oso ondo. Bai. Begi horiek alaitzen zaizkizu, asmatu nahi duzulako. Bai, ez da? Izango da, bai. Izango da. Lehenengo eroglifikoa perez daukagu eurentzat. Ia zer gertatzen den denpora. Non ikusi duzu? Behatzetan. Ez. Bihatz. Ez. Utxik. Agur. Ez. Atz txikiak. Utxak. Ez. Zuk Remon. Kosko Keinuak. Remon. Emon ez. Eman bai. Keinuak. Zin dagigu. Zin. Zin eginaren keinua. Eta eman. Zineman. Ez duzu ezinik egiten zuek? Beste modu batera. Nola? Holan. Bitu holan. Zuk apurtu. Pam. Bai. Umien ordutegian ezin da... Guti. Gero badaukagu zeri buruz hitz egin orduan. Zin egingo dugu, Guti. Bigarren eroglifikoa. Denpora. Hartu ote du. Hori nor da, galdera ona? Hartu ote du autoa. Ez, toa. Alitoa, astoa. Nor da hori? Astoa nola dago? Toa? Astoa atzetik, ez? Zer. Txertoa. Vale.
Osondo. Oh. Nortzen hori zer, ribililo. Bale, eta astoa, bigarren partea, argituta toa, txertoa. Osondo. Txer ezagutzen lanak, izan ditugu? Ezin ekarri. Ezin ekarri. No, etorri den arte? I got you, babe. Yes. Ondo. Hirugarren hieroglifikoa, denpora. Masajistak ederki utzi dit. Sorbalda. Sorbalda, bale. Sorkunde. Sorbalda, bikain. Izango da monjaren bat, komenturen batean, beti balda ondoan dagoena, sorbalda diturikoa. Hala pentsatu nahi dugu. 60 puntu! Oso ondo! Polita, oso polita. Erra da guk sortu eta zuek jaso eta ulertu eta gozatu. Irati, Xabat, lehenengo hieroglifikoa zuentzat badator, denpora. Gozaltzeko janditut. Zerealak. Oso ondo. Bale. Irati azkar zabiltzen, bai. Zer, reala eta ka. Zerealak, oso ondo. Ze gozaltzen zu, Irati normalien? Zerealak. Bai, Zerealak. Nabari zaio, Iratiri. Zerealena. Bale, bigarren hieroglifikoa, denpora. Gurea, 27 osatutakoa da. Alfabetoa. Alfabetoa. Alfa ikurra. B, alfa, B. Eta lorak emoten, to. To, eman, alfabeto, A. Izango da zereale badutela propietateren bat. Zure garena elikatu dute, hieroglifikoak asmatzeko moduan. Oparitzen dituzue lorak, Irati Xabat? Nik ez. Ez. Ba, opari oso ederra da, Bai. edo nontzat. Nik jaso egite ditu piat. Zuk jasotaz jaso dana? Horrelako da zure bizitza. Amez gaizo bat. Igorren hieroglifikoa, denpora. Eta... Maitaleak ezkutatu ziren. Ze ikusten da? Iruan, armairuan. Oso ondo, bale Xabat. Arma bat ikusten denuen, arma hiru han, eta Xabat pikatu da eta berak behasmatu Bai. izan du. Ondo. Eta honekin hiruak osatuta, laro, 30 puntu. Ondo. Eta hasi dira, Makailo aldetxo bat pusten, hartzen, bai. bai. Ea esaldi bihurrietan Joseba eta Guti, zer moduz moldatzen garen. Batzuk antolatu, besteak bokalez osatu. Biak prest? Ea ba, denbora. Erremediorik. Ez, Beroari Beroari aurre egiteko, aurre egiteko, erremediorik onenetarikoa da. onenetarikoa da. Bale. Hori da. Oso ondo. Oso ondo. Berozaliek edo hotza nahiago? Hotza nahiago. Hotza, Baina gero hotza ere, Nik orain arte beti esaten nuen bero, baina, karo, bero hauekin ja... Ja, gehitxo ez da. Bai, ez dakit zer erantzun. aldatzea izango da, beroa dagoenean hotzera. Eta Etelera, buelta. bai. Bokalak, gustuko dituzue? Bai. Basartu Oso bat hemen, onak beste. denbora. Ia, Ia, atxa, ez da A, etxea, Etxe, ia etxe osoa, osoa, egonen, ez dago, igonen, ez, G eta gero bokala. ogonen hartuta, Ia etxe osoa, egonen. Egunean. Egunean. ez, G eta gero bokal bat. Gan. Gainean, Gainean hartuta, ia etxe. gogen bentzun dugu. Bai. Pintura zoragarria. Gogen nire oso gustukoe entzuten genuen ametik gainean eta Bai. gure publikoa lanean. Izan, jendea bultzaka. Esan dugu berastiko jubilatuak eta gazte gehiago, ditugula hemen. Ja. Haupa zuek, zeuen bururitxago. Venga, ondo. Eta esaldi bihurriak osatzen. Bai, ari dira bultzaka, Badabiz. Zuek ere badaezpada, erne. Denbora. Arriskutsua izan Ez. daitek. Ez dakienaren Igeri ez Ez dakienaren zat, dakienarentzat, arriskutsua izan daiteke. arriskutsua izan daiteke. Oso ondo, oso Igeri ez ondo. dakienarentzat. Esaldi bihurrietan oso trebak dira, gara guztien ari dira. Oso ondo. Eta igeri, irazki? Bai, aspaldi egin barik. Oso Baina? nada bizkarrerak eta. Bai. Joan egin behar, hori da kontua. Bokalak orain, bikote, azkenaren txanda, denbora. Horrek, A, Horrek, ez A, harriak, harrika, bi bokal segidan, aurrak, aurrek, aurrek, ematen, ez da ematen, M eta gero, amatu, ez, M eta gero,
Maite duten jolaserako Maite duten lekua. jolaserako lekua, bai? Sartu du! Hortxe, Irrintzizek botatzen ze moduz? Horrelako tensioa dagoenetan, bai? Ondo. Atera egiten zaizkigu. Ba, 3rekin bikain 80 puntu zuen markagailura. Joseba eta Guti, eta pistak. Eta jendea txalojona izan du, Amaiera epiko horren. Bai, hementxe, sartuta gauzanok lehian. Beroari aurre egiteko erremediorik onenetarikoa da, igeri ez dakienarentzat arriskutsua izan daiteke, aurrek maite duten jolaserako lekua, zer da? Igeri lekua. Igeri lekua, ikus dezagon. Bai! Komodina! Joseba Guti, Zaldietan igerian primeran egin da gero, zuentzako puntuak eta komodina, irati eta xabat. Ea beste hainbeste, lortzen dugun? Ja, ba. Bai? Biok prest? Bai. Bai. Denbora. Festa Ez, hemen. Hemen daude, Ez, ia hemen. inguruko festa guztietan daude. Ez, hemen inguruko. Ia festa guztietan Ia, daude. festa guztietan daude. Hor, Vale. bai. Ondo. Hasi gara. Seik egin behar orain. Bokalen bila, biok prest. Denbora. Sakel, Eskola, Ez, bi bokalasetan. Euskal, Euskal. Herriko. Herriko. Entan, Saiatu. Beren ondoren. pal, Ez da pal. pul, Ez da pul. Polemika. Pol, hori xe falta ditzaigu. Polemika. Polemika. Ai. Polemikoa iruditu zaizu, esatianik? Ez, nola ba. Guk hemen gure artean polemikarik ez. Edo? Ez. Momentuz. Ez. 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 Ez da bat ere. Ez. Ados. Esaldiak antolatzera orain. Demora. izan, Ez. aldarrikapen, Aldarrikapen. gune, Gune. maiz izan Ez. ohi dira. Izan Aldarrikapen dira gune. maiz. Izan. hori Hoi dira dira maiz. maiz. Bai. Hori bai. Hori bai. Bale, No. arpegia aldatzen ja. Bai, ez da, Irati pixkanaka eta Xabati. argirantz, nola bait. Bai. Ea erabat argitzen dugun, azkena ere. Bokalez betetzeko, denbora. Zalantzarik gabe, Zalantzarik gabe, bilbokoak dira, bilbokoak dira, handienak, bai, handienak, eta eta ikusgarrienak. Oso ondo! Oso ondo, Eta 3 asmatuta bikain zenitalde zoragarri ditugun, 80 puntu. Zuen markagailura. Eta pistak. Hemen inguruko ia festa guztietan daude, aldarrikapen gune izan ohi dira maiz, zalantzarik gabe bilbokoak dira, handienak eta ikusgarrienak. Zer? Txosnak. Txosnak. Ikus dezagon. Bai! Ondo, komodina gertu da. Euskal Herriko polemika handienetakoa, SS edo Zetaz idazten diren. Besteren bat ere izan da, baina nagusiki. Nagusi hori. Txosna. Bai, polemika nagusi hori. Bikain, bi taldeak, puntu asko eskuratuta eta gainera komodinarekin. Zelan ikusten zu bizitza, Antxon Hortik? Berde kolorekoa, nola bait? Bete eta markagailuak. Bai, sokatira emankorra izango denaren, usaina dauka honek, nola bait. Ba, denporari galdu barik, horretaragoaz, sokatira dator. Lortutako puntu horiek, azteko, lortutako puntu horiek, galtzeko, aukera ematen duen azken aurreko proba. 180 punturekin, Joseba Guti, zeuekin hasiko gara, eta prest baldin bazaudete, guazen, denpora. Iruñeko zein irrati jarduten da Euskara hutsean. Zerrozin. Euskal Herria irratia. Lizartzako zein soinu jolek abesten zuen itxasontzi baten. Asiano. Osondo. Irati Xabat, denpora. Amerikako estatu batuetako zein estatutan dago Euskal diasporarik handiena. Texas. Kalifornia da. Nola izena du Nafarroako osasun zerbitzu publikoak? Osalan. Ez. Osasun bidea. Zein hamarkadatan jokatu zen lehenengo Euskal Herriko bertsolari txapelketa? 70. 30ko hamarkadan. Zein noranzkotan biratzen dute erlojuaren orratzek? Eskubida. Bale, eskuinera. Eskuaren laguntzaz gainera. Eta puntu sorta amajo xamarra galduta, komodina ere hor dagoelako goan izan, 80 segundu faltan Joseba eta Guti zuen txanda orain. Denpora, zein da taula periodikoko lehen elementua?
Hidrogenoa. Oso ondo. Irati Xabat denbora. Zerekin talka eginda ondoratu zen Titanic itsasontzia? Izebar bat. Bai. Denbora, zein euskal herritarri buruzko telesaila ari dira Moriartikoak grabatzen? Elkano. Balenciaga. Zein herrialdetan dago munduko itsasorik txikiena? Komodin. Turkian. Komodina erabili du, komodina. Bai. Bai. Herrialde bat ere izan daiteke komodin. Komodina erabilita. Beldurtu nauzue guztien artean. Lasai, Ondo, eski. ondo. Irati Xabat, denbora. Zein zuhaitz espeziek har dezake garaiera handiena? Komodina. Komodina. Kuoia zen. Oso ondo. Komodin biak erabilita. 50 segundo faltan, eta aukeran komodina erabiltzeko ere komeni lehenago botatzea, punturik bat ere ez galtzeko. Joseba eta Guti, animo orain zuek. Denbora. Zein elkartek ematen du Sebastian Saria zinemaldeko filmen artean? Udaletxak. Gehitu, elkarteak. 200etik gora zenbat eskailera igo behar dira Gaztelugatxera heltzeko? 27. 251. Nafarroko zein herri dago Aragoiko lurrezera bat inguratuta? Betilla de Aragón. Oso ondo. Eta momentu honean, etorri da erantzun zuzen hori, minutu erdi geratzen den honetan, puntu alde nabarmena momentuz, baina Iratita Xabat, puntua galtzeko zorian orain. Argi bili. Denbora, nola du izena mendiak eta musika uztartzen dituen kultur egitasmoak? Oso. Urmua. Zein da EAEko hiriburu administratiboa? Gasteiz. Oso ondo. Eta hortxe, markagailuak erabat parekatzera zibazenean, iritsi da erantzun zuzena, azken 20 segundo hauetako lana, alik eta puntu gehien eskuratzea Joseba eta Guti. Denbora, zein hizkuntza hitz egiten zuen Maurino Jara aktoreak ingelesez gain? Gaztelera. Gaelikoa. Nola zuen izena espaziora bidali zuten lehenengo txapurrak? Laika. Oso ondo. Eta 10 segundo, azken txanba sartu gara, aldean nabarmen orain zuen alde, baina puntuak beste bidera doaz orain, Berazerne, Irati eta Xabat. Denbora, Afrikako zein herrialdetan du sorburua Nilo Urdinak? Iker. Etiopia, zer falta denean sortzen da hartzidura? Oxigenoa. Eta denbora ere falta denean, akaso, bukatu delako denbora, eta honen bestez, sokatira ere bai, eutxi diozue azken puntu sorta horri, Irati eta Xabatek 240 puntu, Josebak eta Gutik 200. Joseba Guti! Bementxe, gaur bezka posible izango, baina zaio bikain egin dugu bai, ez moduz? Oso ondo. Ondo. Ondo? Joseba Guti, erra gaur bestuekin egotea, eskerrik asko. Mila esker. Iritsi gara finalera eta zakuaren bila, Irati eta Xabat informatikarien bikoteak sekulako arrakasta izan duelako. Gaur ere bai, oso fin arituta. 240 puntu eskuratu dituzue, horiek euro bilakatuta. Xabatek ja informatikaria izaki kontuak zenbakiak oso ondo eginda dauzka, zenbat diru daukazue pilatuta? 701 euro. Zuzen, 701 euro dagoeneko pilatuta, eta orain, finalean, jokoan, 4.156! Ederra! Oso! Zakua puzten ari da. Landare zaliek eta bazarete? Ni ez. Ez gehiagi. Zu? Etxekoak neu bakarra munduen? Ez, etxeien baten bat bebai, ezta? Etxatzen ari nintzen informatikariak izaki, ordenagailu inguruetan eta behar izaten direla, ezta? Airea garbitzeko, ez? Kaktusak. Batzuk oso egokiak dira, eta loe bera, eta bai. Ba, pistarik eman barik, zakuaren bilagoaz. Adi, Jakob Errekondo kondutako landarepediatik sortu dugu gaurko azkeneko jokoa. Eremuak, baratzean, etxe barruan, basoan. Ez dakigu etxean landarerik baote duzuen, hortuan aritzen zareten, edo mendira zoaztenean begira geratzen zareten, baina hasi memoria egiten, ze landareak kokatu beharko dituzue non, hauek eremuak, baratzean, etxe barruan eta basoan, eta hauek kontzeptuak. Lehenengo kontzeptua. Baobabak. Basoa. Arboladik.
Basoan. Basoan jarri ditugu. Badator urrengoa. Amaginarreba. Suegra. Zeran, zelta izan jamu. Ez dakit. Ez neban esango basoan, baina ez dakit non ipiniko neban. Baratzean. Baratzean? Baina ez dakit. Igual etxean. Batxean. Etxean. Badator urrengoa. Angurria. Baratzean. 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 Urrengoa. Estela. Pela. Arbola ez? Basoan. Urrengoa. Azpidistra. Zeran, etxe barru. Ni bez. Etxe barruan. Etxe barruan, bai. Eta urrezko garoa. Garoa. Basoan. Garoa basoan. Bueno, oinetxian bai pintzen dira olako gauzak, baina basoan. Txikoria. Baratzean. Hori badako baserixan. Bai, bai, bueno. Irati xabatzen moduz. Bueno, Uste baino beto. Uste baino beto. Bai ikusten hasi beharko dugu, uste baino beto, joan den kontua. Txikoria. Baratzean, jarri duzue. Baietz dio iratik. baserixan badakago, eseke. Baserrian badaukate. Bai? Osondo. Bai, horixe, eskarolen eta indibien genero berekoa gainera. Amaginarreba. Etxe barruan kokatuko dugu. Bai, Bai. eta airea garbitzeko gaitasun aparta duen landarea da, horregatik, etxe barruko funtzio hori. Ba, landarea zoragarria da izena ez horren beste. Izenak oso... Bai, konotazio... Bai, ikusteko modukoak dira, baina oso landare derra. Etxe barruan jartzeko asondo. Baobabak. Basoan? Bai. Eta hauek ere oso ikusgarriak, botila zuaitz ere deiturikoak. Printze txikiak. Ongi bertia Agertu moduan. zituen. Estela, basoan? Bai, eta trukakia dator. Trukakia eskuratu duzu lau kontzeptu asmatuta trukakia agertzen delako horrek albidetzen du Angurria ondo da, eta urrezko garoa izanek. geratzen diren hiru kontzeptuetatik zerbait aldatzea nahi izan ezkero. Hola Ez. ladako dugu. Ez dugu erabiliko. Angurria, baratzean? Zuzen, antza arabiarrek ekarritako fruitua da, baratzean, ateratzen dena. Baditu zue baserrian? Ia zeuki genitxun aurten ez. Eta onak edo ez? Bai, txikitxoak hori bai. Bueno, azpidistra daukagu etxe barruan, bost asmatuta. Ikus dezagun etxe barruan ongi kokatuta dagoen? Bai. Ua! Ai, Ai ama, ama, ai, dio ama. publikoak, zakua lortzekotan, bakarraren faltan. Urrezko garoarekin zalantzak izan dituzu, Bai. Zalantza zan basoan edo etxe barruan. Bai. Basoan utzi dugu. Azkenean. 4.156 euro. Jokoan. Iratisa bat. Leia ederre eginda gaur, zakuaren bila kokatu zarete, eta 4.156 euro jokoan gaur. Ja, baina. Lehenengo zakua izango litzateke guretzat. Urrezko garoa basoan kokatu behar dugu. Pum. Oh! Etxe barruan! Lastima!
Etxe barruan zen hori zeten erantzun zuzena, baina urrezkoa zuek osatu duzuen bikotea, eta gaur eginiko saioa. 701 euro pilatu dituzue, eta zakuaren atarian Bai, ellaski. eta txalo zaparra da, irati eta txabaten zat, zoragarri lehiatu dutelako. Mundial. Ze ona batera geratu gara. Irabanatzen dugu, zen mozti bat, zen momentu. Horrek esan nahi du, iritsiko dela momentu handia, eta zuek bestaldean nahi zaituzegula hori iritsitako. Egon horre, hurrengo